esan dezakegu, Bizkaia itzuli honetako lehiarkonetakoa izan zarela, lau egunetan hortxe ikusi ditugu, hasieratik jarri zenuen fokua maillot gorri honetan, tarteko helmugetan, irabazi dituzu azkenean, Bizkaia itzuli hona indezu. Bai, saia izan da, baina azkenengo egunean zailtasunei aurre egiten irabaztea lortu dugu talde gozoak. Zure etapaiaia parexi amaitu orduko amaiten zen, nola jundira lehenengo kilometroiak, ze tentsioa bazegoen? Bai, lehenengo kilometroak oso zailak izan dira, ze matxura bat izan dut gurpilean eta bizikleta aldatu behar izan dut, baina gero sprinta irabazi ostean etapa osoa lasai hartu dut metara heldu arte. Horrela bada ere protagonista izateko beste modu bat, horrelako mugimenduetan, salkapenetan sartzea, honek ere bere lehia eta bere tentsioa. Bai, zertarako egongo dira bestela meta hauek ez, norbaitek irabazi beharko ditu ez. Zorionak. Eskerrik asko.